Irudi digitalak fidagarritasun osoz gordetzeko, banatzeko eta erakusteko, gainu estandarrak lortzea izan da, aspaldidanik, argazkilaritza digitalaren munduko enpresa askoren erronka nagusia. Azkenean lortu zuten lan horretaz arduratuko zen programa bat. Kolorea kudeatzeko programa deitu zioten. Programa horrek honela egiten du lana. Lehenengo, irudi digitalaren kolore guztiak irakurtzen ditu. Ondoren, dela inprimagailuek, dela monitoreek, fidagarritasun osoz erreproduzi ditzaten. Koloreak kudeatzeko modu nagusiak RGB, CMYK eta LAB dira. Ikus ditzagun banan-banan. RGB ingelesezko red, green eta blue koloreen hasierako hizkiak dira. Red gorria da. Green, berdea, eta blue, urdina. Hiru kolore horiek sintesi batukorraren bitartez, gure begiek antzeman ditzaketen kolore guztiak era ditzakete. Koloreen patroia osatzeko, kolore primario bakoitza, 255 unitate berdinetan zatitu ondoren, zati guztiekin ahal diren kombinaketa guztiak egingo ditugu. Kolore primario bakoitzarentzat, 0 balioa aukeratuz gero, kolore beltza lortuko dugu. Kolore zuria lortzeko ordea, kolore primario bakoitzari balioa handiena ezarriko diogu, 255. Gris neutroa lortzeko, kolore primario bakoitzarentzat erdiko balioa aukeratuko dugu, 127. CMYK ingelesezko cyan, magenta, yellow eta black koloreen hasierako hizkiak dira. Imprentek eta koloretako inprimagailuek sistema hori erabiltzen dute koloreak banatzeko, koloretako irudiak erreproduzitzen dituztenean. Kuatrikomia deritzo. Cyanarekin, horiarekin eta magentarekin, beltza izan ezik, gainerako kolore guztiak lor daitezke. Horregatik, irudiak inprimatzerakoan, kolorea kudeatzen duen programak 4 irudi eratzen ditu. Bat, ziana. Beste bat, magenta. Beste bat, horia. Eta azken horri, horiari, grisak eransten zaizkio, beltz erreala eratzeko. Horrela, paperak gainean jasotako tintak xurgatzen ditu irudiaren koloreak islatzeko. Hau da, koloreen kenketa efektua sortzen du. Koloreen patroia osatzeko, zian, magenta eta horia nahasten dira, eta nahasketari kolore beltza gehitzen. Balioak 100-ekotan adierazten dira. Kolore beltza lortzeko, beltzetik 100-ko 100 ipiniko dugu, eta bat erez, zianetik, magentatik eta horitik. Kolore zuria lortzeko kontrakoa egingo dugu. Zianetik, magentatik eta horitik 100-ko 100 ipiniko dugu, eta bat ere ez, beltzetik. Gris neutroa lortzeko, zianetik, magentatik eta horitik bat ere ez dugu ipiniko, eta beltzetik 150. Mila 1931an, argiztapenaren nazioarteko komisioak koloreak aurkezteko nazioarteko arau bat onartu zuen mundu guztian balioa izan zezan. Koloreak aurkezteko modu horri, lab deritzo, eta hiru elementutan oinarritzen da. Kolorearen intentsitatean, berdetik gorrira doan A kolore tartean, eta horitik urdinera doan B kolore tartean. Koloreen patroia osatzeko, zianaren, magentaren eta horiaren kantitate jakinak elkarren artean, kenketa bidez, nahasten dira. Balioen eskala 0-100 doa argitasunari dagokionez, eta -60-tik +60-ra kolore eskala bientzat. Horrela, kolore beltza lortzeko, hiru parametroetan 0 balioa ipiniko dugu. Kolore zuria lortzeko, argitasunaren parametroan 100 balioa ipiniko dugu, eta 0 kolore eskala bietan. Gris neutroa lortzeko,
argitasunaren parametroan 43 balioa ipiniko dugu, eta 0 balioa kolore eskala bietan. Kolorea kudeatzeko modu bakoitzak gizakion begiak antzeman ditzakeen kolore guztiak erreproduzitzeko gai da. Kolore gamarik zabalena lab deituriko moduak lor dezake. Izan ere, RGB eta CMYK moduek biek eskain ditzaketen aukera guztiak eskaintzen ditu lab moduak. Hurrengoa RGB modua da, eta CMYK da aukera gutxien eskaintzen duen modua. Azken bi moduetako bakoitzak hainbat kolore eskaintzen ditu, besteak eskain ezin ditzakeenak.